Albert jaio zaigu! Jupi! Estatu hau gure altxorretako bat zen. Gure globo kapitain handia zen Leopoldusen monumentua. Estatu hau umeak ondatu duenez, ari dagokio berria jartzea. Herriko jendeak kenauko goko. Estatuaren gatik. Badakit nola, datu hori igon, goazen! Ez duzu soilik estatua bat izango! Ez, kalerrik betetako globo kapitein bat behar du! Beraz, munduan zehar bidaiatuko dut, bai! Zein da zure plana? Ba, esan nizuna. Munduan zehar bidaiatuko dugu globo baten bila. Zergatik ez gara hasten pirata altxor baten bila? Gero globo bat eros dezakegu? Duzuen doan! Diamantea! Maria, harrapatu bitxiki horiek! Zer? Rapolo handiari ziria sartuko zeniotela usteltzen uten,